Nahiz eta badituen sustraiak ballada honetan, bai, aita eta aitaren familia ba oñatikoak, bera gasteiztarra da, historian lizentziatua eta historia garaikidean masterra, eta masterra egin zuenetik gai honetan, esan dezakegu espezialista bihurtu dala, bai, gaur egun irakaskuntzan egiten du lan, irakaskuntza ertainean. Gasteizko institutu baten dabil, historiako irakasle moduan. Bai, bueno, irakaskuntzan dagoen, holan, ekimen bat, hau, gure haurrak ere badira deitzen dana, eta Palestinako umeen errealitatea difunditzeko eta eurei laguntzeko sortutako ekimen horretan be parte hartzen dau, eta bueno, dibulgazio lana egiten dau orokorrean Euskadi Irratian be Amarauna saioan, beti historiakin erlazionatutako gaiei buruz hitz egiten eta entzun dezakegu, bai. Beraz, nahi duzunean, Markel. Oso ondo, bueno, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Niretzat plazerra hemen zuekin egotea. Ez da entzuten? Hau, jarriko dut. Ez, berdin du. A ber. Hau ez dakit nola da. Nola dijoan. Entzuten da? Hobeto? Bai. Bale, bale. Bikain. Jarriko hau hemen. Eta hasiko gara. Bueno, esaten nuen bezala, hasiko gara hitz egitera pixkatxo bat Palestinaren gatazkaren jatorriaren inguruan. Izan ere, gaur egun pilpilean dagoen gaia da, eta nik uste dut funtsezkoa dela ulertzea nola heldu garen errealitate honetara, ez? Eta horretarako, hasi baino lehen, hemen jarri dizkizuet infografia batzuk, eta lehenengo gomendioa egingo dizuet. Lehenengo gomendioa da web orri bat, hemen ikusten duzuena, Visualizing Palestine deitzen dena, eta oso infografia interesgarriak egiten dituzte. Hemen jartzen dizuedan hau, duela urte betekoa da, eta ikusiko duzuen bezala, banatzen da bitan. Ezkerreko aldean, 1947 eta 49, eta gero, 23, 24, esaten dizuedan bezala, joan zen urtekoa delako, baina, zer alderatzen digu? Alderatzen digu alde batetik gaur hitz egingo dizuedan Nakba eta gaur egungo genozidioa. Eta, esaten dizuedan bezala, atzera egin behar dugulako ulertzeko nondik datorren gatazka. Baina gatazkak izan ere ez ditu bi urte. Azken finean, azken bi urte hauetan genozidioaren ondorioz, azkenean, esango dugu lehen planora itzuli dela Palestina, pixka bat ahaztuta zegoen gatazka hau, ez? Baina ikusiko dugu gatazka honen sustraiak, erroak, askoz ere atzerago daudela. Inkluso, nahiz eta nik hemen Nakba jarri dizuedan, atzerago ere joan behar izango gara, bai? Orduan, ze gertatu zen 1947. urtean? Eta aurreratzen dizuet, nik galdera batzuk luzetuko dizkizuedala, ez dudalako nahi izatea nik bota eta bota, nik nahi dut ikustea zuek jarraitzen nauzuela, eta mesedez ere eskatuko dizuet, edozein momentutan edonork zalantzaren bat badeko, altxatu eskua eta lasai asko, galdetu, bai. Orduan, 1947, non kokatzen gara 1947. urtean? Zer gertatu berri da mundu mailan? Bigarren Mundu Gerra, ezta? Bigarren Mundu Gerra amaitu da, Bigarren Mundu Gerran gaur ere, juduen inguruan hitz egingo dugu, eta gertakari oso garrantzitsu bat emango da, holokaustoa, eta horrek ere ikusiko dugu nola erlazio zuzena izango duen Palestinan gertatuko denarekin, bai? Eta hemen, 1947, 48. urtean, emango da fenomeno bat deituko dena Nakba. Nakba hitzak arabieraz esan nahi du desastrea. Desastrea zergatik? Hor gatazka bat emango delako, sionista eta arabiarren artekoa, bai? Eta horrek desastre bat suposatuko du arabiarrentzat, izan ere 750.000 palestinar euren etxeetatik kanporatuak izan ziren. Eta datuak alderatzen baditugu, ikusten dugu, gaur egun martxan den genozidioaren ondorioz, datuak are, beldurgarriagoak direla, desplazamendu ugari izan direlako eta ia Gazako populazio guztia, bere etxetatik kanporatua izan delako, bai? Hemen ere ikusten ditugu datu gehiago, nola Nakbaren bitartez herri asko suntsitu ziren, 500 herritik gora, baina hemen ikusten dugu 70%, esan dizuedan bezala, hau 2024ko datuak dira, gaur egun oraindik datu horiek are okerragoak dira, 90ren bueltan, bai? Eta hildakoak, 15.000 palestinar hil ziren Nakban, gaur egun datu hau erabat desfasatua dago, eta horren inguruan ere apurtxo bat beranduago hitz egingo dugu. Eta hemen jarri dizkizuet bi figura, ez dakit ia identifikatzen dituzuen. Badakizue nortzuk diren? Seguro eskumakoa baietz. Bai, ezta? Oso ondo, Ben Gurion ezkerrekoa, oso ondo, izan zena Israelgo estatu judua eratu zenean lehenengo lehen ministroa, eta beste aldean Benjamin Netanyahu, ezta? Eta hemen ikusi zer esaten duen bakoitzak, hemen Ben Gurionek beharrezkoa ikusten zuen populazio arabiarra desplazatzea, garbiketa etniko bat burutzea, ez, Israeleko estatu judua eratu ahal izateko. Eta era berean, gaur egun ere, izan ere, hamarkada dexente daramatzate beraien plana aurrera, eraman ahal izateko, Netanyahuren plana berbera da, Palestina historikotik palestinar guztiak kanporatzea. Eta bere intentzioa inguruko herrialde arabiarrek palestinar horiek jasotzea da. Bai? Eta hemen esaten du, arabiarrak kanporatu eta haien lekua hartu behar dugu. Eta indarra erabili behar badugu, badaukagu horretarako indarra. 1937. Hau da, gaude esaten, Europan juduak holokaustoa pairatzen ari ziren bitartean, zionistek bazituztela planak palestinarrak euren etxeetatik kanporatzeko, ikusten duzuen bezala. Ze askotan esaten dugu, hainbeste sufritu duen herri batek, nola egin diezaioke hainbesteko mina beste herri bati, ezta? Eta hitz egingo dugu, bilakaera historiko bat egingo dugu, ikusiko dugu nondik datorren guzti hau, Gazan eta Palestina osoan, ikusiko dugu Britainiarren erantzukizuna guzti honetan zein izan zen, eta gero hitz egingo dugu jada, Nakbaren eta garbiketa etnikoaren inguruan, eta gaur egungo genozidioaren inguruan ere. Emakume hau, nor da? Esan, esan. Jartzen du, ezta? Francesca Albanese. Eta oso epaitua izan da Israelengandik, ezta? Gauzak diren bezala jarri dituelako. Eta eman duelako horre, hemen bideo motz bat dago, eta bideo horretan, epa, barkatu, gauza bat esaten du. Ikerketa ezberdinak eraman direla aurrera, eta lehen erakutsi dizkizuedan datu desfasatu horiek, gaur egun ezin dugu jakin zehatz mehatz zenbat palestinar erailak izan diren, baina badaude ikerketa ezberdinak, eta ikerketa haietako batek adibidez esaten du 680.000 palestinar erailak izan direla azken bi urte hauetan. Eta hori ez dut nik esaten, hori esaten dute, adibidez, Richard Hill eta Gideon Polya, ikerlariek. Eta Francesca Albanese berak baieztatu egin ditu datu horiek, bai? Horregatik, esan dizuedan bezala, atzera egingo dugu. Eta luzatuko dizuet lehenengo galdera. Zer da zionismoa? Ideiarik, entzun duzue noizbait zionismoa zer den? Ze agian baten batek pentsatzen zuen gaur juduen inguruan hitz egingo dugula. Bai, juduen inguruan hitz egingo dugu, baina bereizketa oso garrantzitsu bat egin behar dugu. Judaismoa eta zionismoa ez da gauza berbera. Orduan, judaismoa imaginatzen dut guztiok badakigula zer den, ezta? Zer da judaismoa? Erlijio bat, ezta? Baina zionismoa ez da erlijio bat. Zer da zionismoa? Beldurrik gabe, mesedez. Oso ondo, mugimendu politiko bat. Mugimendu politiko bat bilatuko duena zer? Eta nun sortuko dena, eta noiz sortuko dena. Venga, galdera gehiago. Bai, azterketa bat dirudi honek, eh? A ber, lehenengo noiz, goazen kokatzera. Noiz sortuko da zionismoa? Mugimendu politiko bat da, oso ondo. Ere sortuko dena noiz? Ez? Atzerago. horiek ere intentsifikatzea. Beste ilustrazio bat, eta hemen jartzen dizuet zer den, kibutz bat. Entzun duzuen noizbait zer den kibutz bat? Bale, zer da kibutz bat? Komunitate bat, oso ondo, nekazaritzan aritzen zirenak, lur komunalak ziren, bai, eta bertan nork, bueno, non eratu ziren Palestinan, bai? Palestinan eratu ziren, eta ze gertatzen zen, lur horiek nork hartu zituen? Sionistek hartu zituzten. Erosi zituzten, badaki-, hori da, esango dugu noble moduko, baina Palestinan bizi ez ziren arabiar aberatsei. Askotan bizi zirenak inguruko herrialde arabiarretan. Eta orduan zer suposatu zuen horrek? Hor lur horietan nor lan egiten zuen? Lan egiten zuten arabiar, bueno, palestinar nekazariek egiten zuten lan bertan. Eta zer gertatu zen kibutzekin? Kibutzak eratu zirenean, hau sionisten eraketa bat izan zenez, hemen ikusten dugu lehenengo bazterkeria. Zu, arabiarra bazara, ezin duzu kibutzean lan egin. Eta zer ekarri zuen? Arabiarrek lur horietatik ihes egin behar izan zutela, joan egin behar izan zutela. Bazterkeria ja ikusten duzue sionismoaren hasieratik datorren zeo zer dela, lehenengo kibutza 1909. urtean Delanian ezarri baitzen. Orduan, bazterkeria edo apartheida, beranduago hitz egingo dugun terminoa, joan pentsatzen zer den apartheida, gero galdetuko dizuedalako. Eta hemen ikusten dugu bazterkeria hori ja kibutzak eratu ziren momentutik emango dela. Eta horrek, zer uste duzue sorraraziko duela? Rollo ona, ez da? <laughs> Sortuko ditu lehenengo gatazka garrantzitsuak arabiar eta sionisten artean. Eta gatazka horietan baditugu bi data garrantzitsu. Lehenengoa emango zena 1929. urtean, eta bigarrengoa, venga, niri, ba, ikusten duzuen bezala galderak egitea asko gustatzen zait. Orduan, badoa hemen beste galdera bat. Noiz emango da Espainian eta baita Euskal Herrian ere gerra zibila? Oso ondo, 1936. urtean. Ba, arabiar altxamendu handia Palestinan emango da gerra zibila ematen den aldi berean, 36tik 39ra. Eta zer suposatuko du horrek? Bueno, ikusiko dugu nola, hogeigarren mendean, hogeigarren mendean, bueno, hogeigarren mendean bai, baina esan nahi nuen, hogeigarren hamarkadan zehar eta 30. hamarkadan zehar, Britainiarren konplizitateari esker, zeintzuk baimendu zituzten, arestian aipatu dizkizuedan aliyah horiek, zer ziren aliyak? Migrazioak, ez da oso ondo? Migrazio masibo horiek baimendu zituzten, baimendu zuten eta baimendu zieten sionistei protoestatu moduko bat eratzea, beraien erakunde propioekin. Baina, aldi berean, palestinarrei ez zieten baimentzen gauza bera. Eta hori gutxi balitz, injustizia horiek ikusita, altxamendu ezberdinak eman ziren, eta arabiar altxamendu handia eman zenean 1936. urtean, grebak eta boikot aktiboa eramaten hasi zirenean palestinarrak, zein izan zen Britainiarren erantzuna? Errepresioa eta zapalkuntza. Hemen Euskal Herrian bezala. Eta horren ondorioz, ze gertatu zen? Palestinar agintaritza erabat desartikulaturik gelditu zela. Bien bitartean gainera, Hagana, ez dakit noizbait entzun duzuen, talde paramilitarra, hau izango da, juduen, sionisten, hobeto esanda, talde paramilitarra, eta arabiar altxamendu handia gertatu zenean, Britainiarrek 7500 Haganako kide entrenatu zituzten zertarako? Borrokarako, palestinarren aurka egiteko. Orduan ikusten duzue britainiarrek zeresan zuzena izan zutela Palestinako gatazkan. Lehenik baimentzen sionismoa. Ezartzea bertan, zionismoak bere erakunde propioak eratzea, arabiarren aurka eginez, eta palestinarren agintaritza desartikulatzen. Horrek zer ekarriko zuen? Gatazkak eztanda osorik egiten duenean, palestinarrek ez zutela gaitasunik izango egoerari aurre egiteko. Eta garai hartan, Haganarekin batera sortu ziren beste talde paramilitar batzuk. Adibidez, Haganatik banatu zen Irgun taldea adibidez, eta ikusten dugu gainera ze nolako ibilbidea izan duten talde paramilitar horiek. Gero txertatu izan direlako zionistek deitzen duten independentzia gerraren ostean, Nakbaren ostean, alderdi politiko batean, Herut, eta gero hori bilakatuko zen, seguro zuetako baten batek identifikatzen duela Likud alderdia. Zein da Likud alderdia? Netanyahurena, oso ondo. Benjamin Netanyahurena, osea, que ikusi ze nolazko ideologia zeukatena. Bai? Akatzen zituztenak britainiarrak eta palestinarrak. Izan ere, eta hemen beste galderatxo bat, zionismoaren barruan egongo dira korronte ezberdinak. Ideiarik ze bi korronte nagusi egon daitezkeen? Nik galdetzen badizuet adibidez, gaur egun Israel agintzen duten zionistak ze nolako pentsamendua daukaten, kokatzen baditugu ezkerran edo eskuman kokatzeko, nun kokatuko zenituzkete? Eskuman, bale? Horiek deituko dira zionista errebisionistak bale? Errebisionista hitzak zer esaten digu? Zeo zer? Eh? Zeo zer aldatu nahi dutela, ezta? Aldatu nahi zutela, zionistek zer nahi zuten? Palestina historikoan ezarri, bai, ala ez? Eta izango ditugu bi korronte, sozial zionistak edo sozialista zionistak eta errebisionistak. Sozial zionista horiek ezarri nahi zuten Palestina historikoan. Baina zionista errebisionistentzat ez zen nahikoa eta baita ere Jordaniako lurrak ere exijitzen zituzten. Baina eske gaur egun are okerragoa da. Eta Benjamin Netanyahuren gobernuan dauden faxista batzuk, adibidez, Smotrich edo Ben Gvir, agian entzun dituzuenak, haratago doaz. Eta esaten dute, eta ez diot nik, beraiek esaten dute, Damasko ere hartu behar dela, adibidez Siriaraino. Hau, konturatzen bazarete, antzekotasun asko ditu faxismoarekin. Zer gertatu zen Bigarren Mundu Gerra aurretik Hitlerrekin? Nola jokatu zuen Europak? Saiatu ziren Hitler baretzen, lasaitzen. Hartu Txekoslovakia bat hori hartu, ea honekin ja lasaitzen den. Lasaitzen zen? Inondik inora. Nahikoa dute zionistek daukatenarekin? Ez. Eta beraien plana da haratago joatea, beraiek dioten moduan. Eta hau izango da zionista errebisionista, esango dugu sortzailea edo, ez? Zionismo errebisionistaren sortzailea, eta berak esaten zuen, bueno, hemen daukagu termino bat, Eretz Israel. Eretz Israel hori da Israel handia, beraiek eratu nahi zuten estatu hori. Eta esaten du, judu orok du Eretz Israelera sartzeko eskubidea. Errepresalia aktiboek soilik konbentzituko dituzte arabiarrak eta britainiarrak indar armatu judu batek bakarrik bermatuko luke estatu judu bat. Hau da, biolentzia erabili behar dugu britainiarren eta arabiarren aurka dena kanporatu eta gure estatu propioa eratu ahal izateko. Eta hori aurrera eramateko esan dizuedan bezala, Transjordania ere errebisionistak ziren ezkero hartu nahi zuten, eta badakizue norengan oinarritzen zen, esan dizuet faxismoarekin daukala erlazio zuzena. Eta hamarkada horretan, 30. hamarkadaren inguruan ari natzaizue, Benito Mussoliniren faxismoan oinarritu zen, eta harreman zuzenak izan zituzten beraiekin. Eta honen inguruan ere badaude pelikula batzuk, ez dakit ia ikusi duzuen Xoxana pelikula. No, Xoxan igual ahoskatzen da, Hitz egiten du Lehiren inguruan. Hau izan zen beste talde paramilitar bat. Irgunetik banandu zena. 1940. urtean, non kokatzen gara? Zer gertatzen ari da Europan batez ere? Bigarren Mundu Gerra. Beste talde paramilitarrek erabaki zuten bitartean, britainiarrekin erasoak gelditzea, Bigarren Mundu Gerra ematen zen bitartean nazien aurka egiteko, Lehi edo Esternen banda ere deitua zenak, erabaki zuen ezetz, jarraitu behar zutela britainiarren aurka egiten, eta palestinarren aurka noski. Eta horretarako nazismoarekin harremanetan jarri ziren, nahiz eta kontraesankorra dirudien, eta nahiz eta ez zuten erantzunik jaso, saiatu ziren Adolf Hitler berarekin, akordioak sinatzea, britainiarren aurka egiteko. Zuk, seguro entzun duzuela, nire, etsaiaren arerioa nire laguna izan daitekeela, ezta? Hori jokatu nahi izan zuten, ez? Hemen irudikatzen dizuedana ere da judaismoa eta zionismoaren ezberdintasun hori, baina honen inguruan hitz egin dugu jada. Eta lehen esan dizuet judu mota ezberdinak zeudela, eta guztiak ez zirela zionistak. Hau oso garrantzitsua da guztiok argi izatea. Ze badirudi hitz egiten dugunean, zionismoaren jatorriaren inguruan, badirudi judu guztiak zionistak zirela. Gaur egun Israelen populazioaren gehiengoa zionista delako. Baina gaur egun mundu osoan zehar bizi diren judu asko eta asko ez dira zionistak. Are gehiago, antizionistak dira. Eta seguro ikusi duzuela nola, albistegietan batzuetan, Amerikako Estatu Batuetako juduek kongresua hartu, senatua hartu izan dutela protesta moduan, bai ala ez? Hori da askok, zionismoaren aurka egiten dutelako. Eta garai hartan ere, zionismoa sortu zenean ere, hala izan zen hemeretzigarren mende bukaera eta hogeigarren mende hasieran. Baditugu alde batetik judu liberalak. Hauek zer defendatzen zuten? Defendatzen zuten judu bakoitzak bere herrialde propioan, beraien eskubideengatik, eskubide sozial eta politikoengatik borrokatu behar zutela. Eta ez arduratu beraien estatu propioa eratzeaz. Baita ere bazeuden korronte autonomistak. Bai zeukatenak, esango dugu, sentimentu, erlijioarekin lotutako sentimentu bat, eta bai horregatik pentsatzen zuten, erlijio hori mantendu behar zutela, baina bakoitzak bere herrialdean ere, era autonomo bat, autonomia bat izaten, baina bakoitza bere herrialdean. Gero bazeuden korronte ortodoxoak, badakizue, bizar luze horiek dituztenak eta kapela horiek, bai? Eta hauek ere antizionistak dira. Gaur egun, banaketa bat egin beharko genuke Israelen bizi diren ortodoxoak eta munduan zehar dauden ortodoxoen artean. Baina beraiek esaten dutena da, Mesias etorri arte ezin dutela beraien lurralde hori eratu. Horregatik ere zionismoaren kontra dago hau, bai? Eta gero azkenik izango ditugu ezkerreko juduak edo internazionalistak. Horietatik adibidez nabarmenena izango litzateke, bueno, nabarmenena ez, baina, nabarmentzearren bat Rosa Luxemburgo, entzun duzuen noizbait? Nor izan zen Rosa Luxemburgo? Jatorri juduko emakume iraultzaile bat, komunista, espartakista, Alemanian altxatu zena. Orduan, azkenean komunistek defendatuko dutena zer da? Langile borroka. Orduan, beraiek ikusten zuten zionismoa burgesen egitasmo bat zela. Eta beraiek ikusten zutena zen beharra juduek gainerakoek bezala elkarrekin eratu behar zutela borroka hori burgesen aurka. Ulertzen? Hori ere Errusian egon ziren sekulako pogromoak, sekulako zapalkuntza jaso zuten juduek. Baina juduek zer egin zuten? Eratu zuten beraien, alderdi politiko propio bat? Ez. Juduek gainerako errusiar ezkertiarrekin parte hartu zuten 1905eko iraultzan. Parte hartu zuten 1917ko iraultzan. Bai? Beste judu bat, Trotsky, seguru entzun duzuela ere. Eta zionismoaren erabat kontra egongo dira. Proiektu kolonial eta burgesa zelako zionismoa. Izan ere, zionistek ez zituzten beraien herrialdean judu pobreak nahi. Inondik inora. Bakarrik nahi zituzten judu aberatsak. Bai? Eta gainera, holokaustoan ere mespretxatu egiten zituzten askotan holokaustoa pairatu zuten juduak. Esanez, ez zutela jakin egoera horri aurre egiten. Osea, pentsa, pentsa. Nahiz eta gero holokaustoa bera zionismoak erabili duen esateko, eta askotan gaur egun ere erabiltzen dute esaten, zionismoaren antizionista bazara, beraiek esaten dute antijudua zarela. Eta hori erabiltzen dute beraiek. Baina horregatik esaten dizuet oso garrantzitsua dela judaismoa eta zionismoa bereiztea. Ez delako inondik inora berdina. Nahiz eta beraiek, zionistek, erabili nahi izan duten eta jarraitzen duten erabiltzen manipulatzeko eta beraien kontrako sentimentu horiek azaleratzeko. Lehen ere esan dizuet, ezin dugula antisemitismo termino hori, ezin dugula, ez genukela antisemitismo kontzeptu hori erabili beharko, ezta? Izan ere, begiratzen baduzue mapa hau, berdez agertzen diren lurraldeak izango dira hizkuntza, ze esan dizuet hizkuntzalaritzatik datorrela, hizkuntza semitak hitz egiten direna. Orduan, norbait antisemita bada, ikusi ze hizkuntza hitz egiten duten, jende guztiaren kontra dagoen, ulertzen didazue? Orduan, erabil dezagun ondo mesedez, esan dezagun antijudua edo antizionista, bai? Ze ez dut uste hemengo inor antijudua denik, baina zionistak aurrera eramaten ari direnarekin, ni neure burua antizionista jotzen dut, sekulako bidegabekeria eramaten ari direlako aurrera, bai? Eta, bueno, aurrerago hitz egingo dugu zer egin dezakegun bakoitzak egoera honen aurrean. Hemen ikusten duzue, ezkerreko mapan, hitz egin dugu kibutzen inguruan, ezta? Izan ere, zionismoa eratu zenean eta lehenengo kongresuak eratu zituztenean, sortu zituzten beraien erakundeak, alia horiek gauzatu ahal izateko. Agentzia judua izango zen, adibidez, erakunderik garrantzitsuena, eta finantzatu zituena aliak. Horren bitartez, gutxinaka gutxinaka hasi ziren lurrak erosten, eta lurralde horietan, beraien kibutzak eta baita ere beraien koloniak eratzen. Garai hartan sortuko zen adibidez Tel Aviv. Tel Aviv kolonia judu bat izango da. Baina ikusten duzuen bezala, halere, ez zeukatela lur askorik eta populazioaren gehiengoak oraindik jarraitzen zuela arabiarra izaten, bertakoa izaten. Eta esan dizuedan bezala, arabiar matxinada handia gertatu da, sekulako tentsioak daude ja komunitate arabiar eta komunitate zionisten artean, eta Bigarren Mundu Gerraren ostean, Britainia Handiak 100.000 soldadu baino gehiago zituen Palestinan. Ze gertatzen zen? 100.000 soldadu izatea Palestinan, horrek zer suposatzen zuen britainiarrentzat? Zer suposatzen zuen? Diru mordoa. Eta gainera, aliak hainbeste intentsifikatu ziren holokaustoaren ondorioz, erabateko kontrola galdu zutela. Eta migrazio horiek kontrolatu nahi izan zituztenerako oso berandu zela. Eta gatazka jada berotzen hasia zen. Egoera horretan, Bigarren Mundu Gerra amaituta, Nazio Batuen erakundearen esku uztea erabaki zuen Palestinako auzia. Eta horretarako, Nazio Batuen erakundeak proposatuko zuen banaketa plan bat. Banaketa plana, hemen ikusten duzuen, eskumako aldean ikusten duzuen hori da. Eta esaten dizuet, momentu hortan gutxi gora behera, juduak 70% ziren Palestinan. Baina eskaini zitzaizkien lurren erdia baino gehiago, 55% eta 56% bitartean. Bien bitartean, arabiarrak gehiengoa ziren arren, lurren gutxiengoa, eta kasu askotan lurrik emankorrenak zionistei eman zitzaizkien. Nik esaten badizut, Hemen etorriko dira, berdin zain nor, etorriko da kanpotik etorriko dira, eta proposatuko digute Euskal Herria bitan banatzea. Eta guri emango digute lurren gutxiengoa, eta gainera lurrik txarrenak. Onartuko dugu? Zer iruditzen zaizue? Inondik inora, ez da? Sekulako bidegabekeria da. Orduan palestinarrek ez zuten onartu. Zionistek onartu zuten? Bai, noski. Baina kontuz, onartu zuten, eta lehen ikusi, eman dizkizuet, Jabotinskiren hitzak erakutsi dizkizuet, zeintzuk ziren beraien asmoak? Konformatuko zirela honekin? Inondik inora, eta ez diot nik, haiek diote, haiek zioten. Hasiera batean jasotzeko ez zegoen txarto, baina beraiek prestatzen ari ziren Eretz Israel hori eratzeko, eta palestinarrak euren lurretatik kanporatzeko. Horretarako, Nazio Batuen erakundeak esan dizuedan bezala, Palestina banatzeko plana aurrera eraman zuen, eta hori Nazio Batuetan eraman ohi da ebazpenen bitartez. Eta 181garren ebazpenak hori proposatu zuen. Bai? Horiek gaztelaniaz deitzen dira, agian ezagunago egiten zaizue, erresoluzioak, resolución. Bai? Orduan, ze gertatzen da? Horrek zuzenean urratzen zuela Nazio Batuen gutunaren lehenengo artikulua. Eta benetan egoera honek asko gogoratzen didala mendebaldeko Sahara. Zergatik? Nik esan dizuedalako, hau auzi kolonial bat dela. Eta Bigarren Mundu Gerraren ostean, Europa kolonialaren aurkako jarrerak azaleratzen hasi ziren. Hasi zen ematen mugimendu bat deitu zena deskolonizazioa. Hau da, Afrika eta Asiako lurralde askotan, herriak metropoliaren aurka altxatu ziren, britainiarren eta frantsesen aurka batik bat, eta beraien independentzia bereganatu zuten. Eta Nazio Batuen erakundeak horren alde egin zuen, eta esan zuen, Nazio Batuen helburuetako bat herrien arteko adiskidetasuna garatzea da. Herrien berdintasun eta autodeterminazio printzipioan oinarrituta. Autodeterminazio eskubidea herri batek bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea da. Euskal Herriak izan beharko lukeen moduan. Hemen, Nazio Batuen erakundeak esan zuen herri bakoitzak, bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea izan beharko lukeela. Gainera, eta goazen kokatzera beste behin, Bigarren Mundu Gerra amaitu da, eta nola antolatuta dago mundua? Oso ondo, komunismoa eta kapitalismoa. Venga, ikusi, hemen daukagu gela banatuta bitan, ezta? Nor nahi du izan komunista, nork kapitalista? Ez, galdera hori ez dizuet egingo. Nik jarriko zaituztet. Venga, hemen mendebaldean zaudetenez, nire mendebaldean zuek izango zarete kapitalistak eta zuek komunistak. Zer gertatuko da? Bakoitza, bi bloke horietako bakoitza, elkarrekin borrokatu zirena Bigarren Mundu Gerran zehar, gerra amaitzear zegoela, Yalta eta Potsdameko konferentzietan oso argi zeukaten, gerra amaitu bezain pronto, aliatu izandakoak etsai bihurtuko zirela. Eta horregatik, ja bakoitzak bere interesak defendatuko zituen mundu osoan zehar. Gerra hotza ze izango da? Gerra hotza izango da gatazka zeharkako bat, emango dena munduko leku ezberdinetan, eta dino zeharka, ze biek ala biek lortuko zuten bonba atomikoa, eta bestela elkar suntsituko ziren, eta bilatuko dituzte estrategia ezberdinak beraien, esango dugu, influentzia edo eragina mundu osoan zehar zabaltzeko. Erabiliko dute adibidez inteligentzia zerbitzuak, erabiliko dituzte CIA eta KGB adibidez, erabiliko dute arma lasterketa, espaziorako lasterketa, eta gerra periferikoak. Seguru entzun dituzuela Afganistango gerra, Vietnameko gerra, Koreako gerra, eta abar, eta abar, eta abar. Orduan zer egingo dute? Biek ala biek, bai, Amerikako Estatu Batuek eta Sobietar Batasunak egingo dute Europaren kontra, esango dugu, deskolonizazioaren alde Bakoitzak bere eragina lurralde ezberdinetan zabaldu ahal izateko. Eta testuinguru horretan ematen da hau, baina Palestinan gauzatuko da? Ez. Palestinarrei ukatu egingo zaielako autodeterminazio eskubide hori. Eta erreferendum bat eskaini beharrean, banaketa plan bidegabe bat eskaini zitzaielako. Eskaini edo inposatu. Agian inposatu izango litzateke aditz egokia. Eta horregatik gauzatuko zen Nakba. Arestian aipatu dizuedan Nakba. Nakba edo desastrea. Zeinaren bitartez, Israelentzat independentzia gerra askoz ere prestatua zegoen gerra horretarako, eta 750.000 palestinar euren etxeetatik kanporatu ziren. Lehen esan dizuet, zionistek erabili izan dituztela mitoak, ezta? Gogoratzen duzue ze mito esan dizuedan? Ez? Baten batek gogoratzen du? Oso ondo, eskerrik asko, norbaitek entzuten hau. <laughs> Venga, Palestina hutsik zegoela, hori izan zen mito bat, baina ez zen mito bakarra izan. Beste mitoetako bat adibidez izan zen, 1948. maiatzaren 14an Israelek aldarrikatzen duenean, ze egun horretan Britainiarrek esan zuten ospe egingo zutela, eta hurrengo egunean aldarrikatzen dute Israelgo estatu judua. Hor hasiko da, konfrontazio zuzen hori, ez? Eta beraiek esan zuten mito bat esaten Goliat arabiar boteretsuaren aurrean beraiek ahulak zirela. Hori beste gezur bat da. Eta beste gezur bat ere esan zutena izan zen, arabiarrak ihes egin zutela nahi izan zutelako. Zuri etortzen zaizu tipo bat Kalashnikov batekin eta esaten dizu, ospa hemendik, eta zer esango duzu? Ba, ni igual banoa, ez? Eta pentsatu zuten, ni joango naiz, baina beraiek pentsatzen zutena zen, egoera baratzen zen momentuan, 2 edo 3 hilabetetara, beraien etxeetara bueltatu ahal izango zirela. Baina zein izan zen beraien errealitate gordina? Betirako errefuxiatu bihurtuko zirela. Eta hemen beste zita bat jarri dizuet, hau Benny Morris da, ez dut uste ezagutuko duzuenik, hau historialari israeldar bat da, eta ikusi zenolakoa bota zuen, Ze iruditzen zait oso gogorra. Ez dut uste, 1948ko kanporaketak gerra krimenak izan zirenik. Ezin da tortilla bat egin arrautzak hautsi gabe. Batzuetan eskuak zikindu behar dira. Ostia, gogorra, Hau da, oso makiabelikoa iruditzen zait. Iruditzen zait, nik zeo zer lortu nahi badut, edo zer gauza zilegi dela hori lortu ahal izateko, ez? Ados zaudete esaldi horrekin, baieztapen horrekin? Ni ere ez. Baina zionistek oso argi zeukaten, eta gogorarazten dizuet, beraiek nahi zutena zela, ahalik eta lurralde zati handiena, ahalik eta ahalik eta natibo kopuru txikienarekin. Eta beraiek oso argi zeukaten hori gauzatu ahal izateko palestinarrak kanporatu behar zituztela. Eta berak esaten duen bezala, estatu judua izango zen tortilla hori era metaforiko batean. Eta, berak esaten duen bezala, ezin da tortilla egin arrautzak hautsi gabe. Arrautzak hauste hori izango zen palestinarrak kanporatzea. Hau da, palestinar herriaren aurkako garbiketa etnikoa. Ez 2023garren urtean, 1948garren urtean. Horregatik esaten digutenak Palestinako auzia, eske Hamasek urriaren 7an ez dakit zer eraso egin zuen, barkatu. Noraino joan gara, hemeretzigarren menderaino gaur, ez da? Hau atzetik dator. Eta hemen badaukagu, hau ere, Ilan Pappe historialari palestinarrak, bueno, palestinarrak bera Israelen jaio zen, Palestinarra deitu dut, baina Palestina historikoan jaio zelako, baina berak israeldar nazionalitatea du. Eta bera da Benny Morris bezala, historiografia berria korrontekoa. Zer da hori? 1980garren hamarkadan, hau da, zuek kokatzen baduzue, 80garren hamarkadan zer gertatu zen, Israelek Libano eraso zuen. Testuinguru horretan, sortu ziren Israelen estatuan jaiotako pertsona batzuk, historialari batzuk, eta aipatu dizkizuedan mito horiek zalantzan jarri zituzten. Are gehiago, mito horien kontra egin zuten eta gezurtatu egin zituzten. Gezurtatu egin zituzten. Horregatik, esan zieten zirela antijuduak. Zionistek, noski. Hori esan zieten. Eta hemen badaukagu Ilan Pappe, historialari israeldarrak, berak, badauka oso liburu on bat, hor gero hurbiltzen bazarete ikusiko duzue, deitzen dena Palestinako garbiketa etnikoa, la limpieza étnica de Palestina. Bueno, berak jatorriz ingelesez idatzi zuen Ethnic Cleansing of Palestine. Eta bertan, berak hartu zituen lehen mailako iturriak eta bigarren mailako iturriak. Izan ere, historialari berri hauek egin zuten historiografia zahar horren aurka, baina denek daukate amankomunean gauza bat. Ez zutela zuzenean bizi izan. Justo garai hartan jaio zirelako edo apur bat beranduago. Baina Ilan Pappek egin zuena izan zen, iturriak, lehen mailako iturriak eta bigarren mailako iturriak hartu zituen. Badaukazue ideiarik zer diren lehen mailako iturriak eta bigarren mailako iturriak? Historialariok askotan nora jo behar dugu historia egiteko? Artxiboetara, liburuetara. Nik hor ditudan liburuak dira bigarren mailako iturriak, idatziak izan direlako zeo zer gertatu ostean. Hau da, nik, lortzen badute idazten ari naizen liburua argitaratzea, hori izango da bigarren mailako iturri bat. Ni hitz egiten ari naizena ez baitut bizi, eta ni beste iturri batzuetan oinarritu naizelako hori idatzi behar izateko. Aldiz, berak egin zuen gauza bat. Ere, elkarrizketak egin zituen, Nakba pairatu zuen jendeari elkarrizketak egin zizkion. Horiek dira lehen mailakoak, ze? Pertsona horiek bizi izan dute egoera hori. Da, adibidez, nik, nire, esan dizuet, aitxitxa oñatikoa, ez da? Ba, aitxitxari, elkarrizketa egin nionean nire ikasleentzat bideoak egiten ditut YouTubeen, eta adibidez galdetu nion frankismoaren inguruan, ez? Nola bizi izan zuen berak hori, eta berak kontatu zidan zuzenean nola bizi izan zuen. Hori lehen mailako testigantza bat da, berak bizi izan zuelako frankismoa. Ba, berak hori egin zuen. Eta testigantza horietako bat izan zen hemengo hau. Soldadu batek nire ahizpa Salila Al-Habi harrapatu zuen. 9 hilabetez haurdun zegoena. Metrailetaz tiro egin zion eta ondoren labanaz sabela ireki, haurra atera eta hil egin zuen nire aurrean. Jartzen zait gorpu txarra eta guztia, eh? Aita bezala negargura sartzen zait norbaitek horrelako zeo zer egin ahal izateaz. Eta ez gaude hitz egiten genozidioa orain gertatzen ari denean egiten dituzten sarraskien inguruan. Hau Palestinan 1948garren urtean eman zen. Eta holako sarraskiak eraman zituzten aurrera Haganá, Irgun eta Lehi bezalako talde paramilitarrek. Eta horietako bat adibidez izan zen Deir Yassineko sarraskia. Eta hemen badaukagu, nola da, sello moduko bat, gogoratzeko, uste dute hau dela Egiptokoa, atera zutena, gogoratzeko gertatu zena Deir Yassinen, zeinetan heldu ziren Haganá eta Irguneko talde paramilitarrak inguratu zuten herrialde osoa eta akatu zituzten herriko guztiak. Bai. Bale, orduan, zionistentzat independentzia gerra edo Nakbaren ondorioz, banaketa planaren bitartez jasoko zuten 55% hori baino askoz ere gehiago jasoko zuten zionistek. Gutxi gora behera lurraldeen 78%. Eta hemen ikusten dugu banaketa nola gelditu zen, bai? Eta, hemen ikusten dugu adibidez Cisjordania, Gaza, bai? Eta horren ondorioz, hemen dituzuen gezi horiek zer adierazten dute? Palestinarrak kanporatuak izan zirela, eta palestinar horiek joko zutela. Cisjordaniara, Gazara eta inguruko herrialde arabiarretara. Libano, Siria eta Jordaniara. Egiptora ez zituzten jaso, bale? Egipton ez daude palestinar errefuxiatuen kanpamendurik ez dago. Libia, oi, Libano, barkatu, Libano, Siria eta Jordanian, bai. Eta horretarako sortu zen Nazio Batuen erakundeko agentzia bat. Izan zela UNRWA, seguru entzun duzuela. Bai? Errefuxiatu palestinarrak artatzeko Nazio Batuen erakundeko agentzia. Eta hasiera batean, lehenengo urte horietan milioi bat inguru errefuxiatu erekin lan egin behar izan zuten. Eta helburua hasieratik zer zen? Errefuxiatu bihurtu ziren horiek beraien etxeetara itzuli ahal izatea. Nire liburuan ere elkarrizketatzen dut Iurretan bizi den familia bat, bere aita, palestinarra zena eta Nakbagatik kanporatua izan zena, eta beraiek gordetzen dituzte beraien etxeko eskriturak eta giltzak, eta oraindik badituzte hor gordeta. Baina tamalez ezin izango dira inoiz beraien etxetara itzuli. UNRWA sortu zen, UNRWA gaur egun ere, guk, gure haurrak ere badira, ni sartuta nagoen hezkuntza komunitatetik sortutako elkarte honetan, adibidez, azkenengo ekimenean bildu genuen dirua UNRWAra bideratu genuen adibidez. Eta Nazio Batuek atera zuten ebazpen bat izan zen errefuxiatu horiek izan behar zutela beraien etxetara itzultzeko eskubidea. Baina hainbatetan eta hainbatetan gertatu den bezala, Israelek ebazpena hartu eta zer egin du? Zakarrontzira bota. Ez esatearren beste gauza itxusiago bat. Nahi izan duena egin du. Eta hemen daukagu lehen, hasieran, hitzaldiaren hasieran jarri dizuedan David Ben Gurion, David Ben Gurion. Hori ez zen bere izena? Hori ez zen bere benetako izena. Orain ez didazue galdetu zein den bere izena, ez dut gogoratzen. Europa ekialdeko, izena zelako zergatik, sionista asko bezala, ez zirelako Asia hego-mendebaldean jaio, baizik eta europarrak zirelako. Alilen bitartez, heldu zirenak Palestinara. Eta berak esaten zuen, ahal dugun guztia egin behar dugu palestinarrak inoiz itzuliko ez direla bermatzeko. Zaharrak hil egingo dira eta gazteek ahaztu egingo dute. Beraiek oso argi zeukaten 1948. Oso argi zeukaten zer zen aurrera eraman behar zutena. Eta hasiera batean, Israeli jarri zioten baldintza bat. Israel Nazio Batuen erakundean sartu ahal izateko, zer egin behar da? Banaketa bat onartu, bai? Jerusalem izango zela nazioarteko hiria ere, eta errefuxiatuak, palestinar errefuxiatuei bermatu behar zitzaiela Nazio Batuen 184. ebazpenak esaten zuen bezala, beraien etxeetara itzultzea. Israel Nazio Batuen erakundean onartu zuten, baina baldintzak onartu zituen Israelek? Onartu bai, baina bete ez. Eta, emango zen beste gatazka bat, adibidez Suezeko kanalaren krisia, 1946garren urtean, baina gatazkarik garrantzitsuena, emango zen gatazkarik garrantzitsuena izango zen 6 eguneko gerra, 1977garren urtean. Eta ze gertatuko zen gerra honen bitartez? Israelek okupatuko zuela Palestina historikoaren 100%. Eta esango didazu, ostra, 100%, nola da posible? Gaur egun Palestinaren inguruan hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu Cisjordania eta Gazaren inguruan, ez da? Bai, Cisjordania eta Gaza okupatu zituen. Baina ze gertatzen da? Ze gertatzen da? Ezin duzunean populazio, palestinar guzti hori zure lurraldetik kanporatu. Zuk onartzen baduzu, beraien independentzia gerra edo Nakbaren bitartez bezala, estatu israeldar bat sortzea, eta bertan palestinarrak gelditzen badira, Palestinarrak populazioaren gutxiengoa diren bitartean, 1948an gertatu zen bezala, ez dago arazorik. Baina 6 eguneko gerran dena konkistatu zutenean, lurralde horiek Israelen barruan txertatu izan balituzte, ze arazo izango lukete sionistek ezin bazituzten kanporatu palestinarrak? Ez liratezkela sionistak gehiengoa izango. Ulertzen duzue? Eta claro, sionismoak bilatzen zuena zen gehiengo hori izatea, gehiengo hori bermatzea. Horregatik, zer egin zuen sionismoak? Militarki okupatu. Eta hori da orduandik egin duena. Militarki okupatu eta joatea gutxinaka gutxinaka zer? Kolonizatzen. Kolonizatzen, kolonizatzen eta kolonizatzen. Bai Gaza eta bai Cisjordania. Eta esango didazue, baina Gazan nik uste dut ez dagoela kolonorik. Badago kolonorik Gazan? Ez, ze bestela ez lituzkete bonbak horrela botako, ezta? Bai, hori beranduago emango den, kontu bat izango da, agian gogoratuko duzue Ariel Sharon, lehen ministroa, eta Ariel Sharonek eraman zuen estrategia bat izan zen, bertatik kanporatzen, eta horrela Gaza erabat kanpotik, eraso ahal zutela bermatu zuen. Egia esan Ariel Sharon oso azkarra izan zen zentzu horretan. Ze bestela, Cisjordania bezala egongo balitz, ezin izango lukete genozidio aurrera eraman duten bezala 2023garren urtean. Ulertzen didazue? Bai, ulertzen zaitugu, Markel. Jarraitzen ari zarete? Bale, galderarik? Hemen eman zen beste ebazpen bat, 242garren ebazpena, eta ebazpen horrek esaten zuen legez kontra zegoela Israelek palestinar lurraldeak okupatu izana. Horregatik, gaur egun Cisjordaniaren inguruan hitz egiten dugunean, lurralde okupatuen inguruan hitz egiten dugu. Lurralde horiek 6 eguneko gerraren ostean okupatu ziren. Eta Nazio Batuen erakundeak berriz ere atera zuen beste ebazpen bat, 242garrena, baina ikusten duzuen bezala, Israeli bost axola Nazio Batuen erakundearen ebazpenak. Berriz ere, hartu, bola bat egin, eta zakarrontzira. 6 eguneko gerraren ostean, kolonizazioa areagotzen eta areagotzen eta areagotzen joan zen. Palestinarrek beraien erresistentzia ere sortu zuten. Adibidez, aipagarriena Palestina askatzeko erakundea. Horren buru, 74an sortu zen, 79tik horren buru izan zelarik Yasser Arafat. Bai? Yasser Arafatek garrantzi handia izan zuen, eta erresistentzia indarra hartzen ari zen momentu batean, piztu zen hemen argazkian jarri dizuedana. Ziur naiz guztiok identifikatzen duzuela argazki hau. Zer irudikatzen du? Intifada. Astindua esan nahi duena arabieraz. Astindu zuelako Palestina osoa. Astindu zuelako eta intifada zer nolako mugimendua izan zen. Horrek oso ondo irudikatzen du argazki horrek. Izan zen desobedientzia zibila. Zibilek aurrera eraman zutenak 1987garren urtean. Eta intifada horreri ezin izan zion aurre egin Israelek. Eta horregatik, intifada horrek, gutxi gora behera, 87tik 93ra iraun zuenak, Israelek horren aurka egiteko esan zuen, munduan ikusten ari da hau. Zuk ikusten duzunean, haurrak direlako, tanke bati harriak botatzen, eta bien bitartean, sekulako errepresioa jasaten ari direla palestinarrak, ze irudi ematen du horrek nazioartean? Oso eskasa, ezta? Eta horregatik, bilatuko zuten konponbide bat. Eta engainatuko zuten Arafat, bake akordio batzuetara izango zirela Osloko akordioak. Osloko akordioetan, hasieran esperantza handia piztu zen palestinarren artean, baina berehala jabetu ziren akordio horiek tranpa bat izan zirela Arafatentzat, eta Osloko hitzarmenarekin adibidez eratu ziren hemen ikusten ditugun bantustanak. Badakizu zer diren bantustanak? Baliatuko dut bantustan termino hori hitz egiteko ere apartheidaren inguruan. Bantustana Hegoafrikatik datorren termino bat delako. Ikusten duzue daudela borobiltxo ezberdinak eta? Uhartetxoak bezala direlako. Hau da, Cisjordania banatuko zutelako hirutan. A, B eta C zonaldetan. Eta onartuko zuen Israelek autoritate palestinar bat, eta autoritate palestinar horreri, lurralde batzuek kudeatzeko, legitimitatea edo emango zion. Bai? Baina Arafat engainatua izan zen Israel onartzeko. Eta gainera, lurralde C lurraldeak Israelen esku gelditu ziren, B lurraldeak militarki kontrolatzen zituen Israelek eta politikoki autoritate palestinarrak, eta lurralde gutxi batzuk bakarrik kontrolatzen zituzten de facto autoritate palestinako kideek. Horrek zer ekarriko zuen? Israelek era ilegalean ordutik kolonizazioa areagotzea. Bai? Eta horrekin, kolonizazioaren areagotze honekin, eman zen apartheida orain hitz egingo duguna. Baina apartheidarekin jarraitu baino lehenago, venga, beste galderatxo bat. Hau zailagoa da, eh? Badakizue nor den emakume hau? Bizirik dago oraindik. Gaur egun Jordanian bizi da. Emakume hau izan zen lehenengo emakumea hegazkin bat sekuestratzen. Ez dago gaizki, eh? Emakume honek, Khaled, abizena duenak, berak esaten zuen, nork sartu zuen terrorismoa gure lurraldean? Batzuk etorri ziren eta gure lurrak hartu zituzten. Gu kanporatu gintuzten, kanpalekuetan bizitzera behartu gintuzten. Nik uste dut hori dela terrorismoa. Terrorismo horri aurre egiteko eta haren ondorioak geldiarazteko baliabide guztiak erabiltzea, hori borroka da, struggle deitzen dena ingelesez. Hau da, askotan kriminalizatu egin izan delako palestinar erresistentzia biolentzia erabiltzeagatik, baina nazio bat, ez dut nik esaten, Nazio Batuen erakundeak atera zuen beste ebazpen bat, 3246garrena, eta esaten zuen, herriek dominazio kolonial eta atzerritarretik, baita kanpoko zapalkuntzatik ere askatzeko egiten duten borrokaren zilegitasuna berresten du. Beren eskura dituzten bitarteko guztiekin. Ai, moztu egin zait hor zita, baina esaten zuen, armak erabilita ere. Hau da, zilegi dela armak erabiltzea atzerriko potentzia kolonialari aurre egiteko. Nazio Batuen erakundeak esaten zuen. Eta horrela egin zen hainbatetan, deskolonizazio prozesuak aurrera eraman ziren bitartean. Baina, gauzatu zen Palestinako deskolonizazio prozesua? Ez. Eta erresistentziak jarraitzen du. Gertatzen dena da, Europa eta Amerikako Estatu Batuetako gobernuetatik erresistentzia hori kriminalizatzen dela, esaten hori terrorismoa dela. Bai, zionismoaren aurka egiten duelako. Bai? Ados. Eta, orain bagoaz ja, eduki duzue denbora, eman dizuet ja nahiko denbora pentsatzeko, zer da apartheida? Aurreratu dizuet, eh? Galdetuko nizuela. Zer da apartheida? Nik ez dut esango. Zuek esan beharko duzue. Zer da apartheida? Ez dakizu? Ziur baietz, hombre. Nor ausartzen da? Aitari galdetuko diot? Venga, ez dut sinisten inork ez dakiela. Zer da apartheida? Nire ikasleak baino txarrago. Venga, jarriko dizuet errezago. Venga, apartheida definitzeko izen ondo bat edo erabili beharko bazenukete, zer esango zenukete? Eh? Eskubideak, eskubide ezberdinak, ez? Ezberdintasunak. Bai. Orduan, ja Komunitate bat, ba, arrazagaitik edo erlijioagatik edo holako motibo bategaitik, ba, bueno, hori eskubide guztiak kentzea, ez? Bizitza Oso ondo. Orduan esan genezake bazterkeria? Bale. Oso ondo. Orduan ikusten dugu hemen daukagula diskriminazio bat. Zuk oso ondo esan duzun bezala, arrazoi kultural, etniko, erlijiosoengatik, izan daiteke arrazoi ezberdinagatik. Baina hemen ikusten baduzue, eta berriz ere hasieran, gomendatu dizuedan orrialde hau, benetan bota iozue begirada bat Googleen jarri Visualizing Palestine, ze oso ona da, eta hemen dago beste infografia bat, eta hemen jartzen duena da, lasai, ingelesez dago, baina nik euskarara itzuliko dizuet. Eta jartzen du, pertsona batzuk beste batzuk baino eskubide gehiago dituzte, bai? Eta ikusten duzuen bezala dago koloretan antolatuta eta era vertikal batean, goitik behera, bai ala ez? Horregatik, goien egongo direnak izango dituzte eskubide gehiago, eta behean daudenak izango dituzte eskubide gutxiago, bai? Ze moz goaz denbora, ze hasten naiz hitz egiten eta Bale, bale, alaben bila joan behar naizela gero. Bueno, eta hemen ikusten dugu nola goian daudenak eskubide gehienekin direla juduak. Hau da, Israelen eskubideak izateko judua izan behar duzu. Eta horren beti gelditzen direla kolore ezberdinekin, adibidez, hemen daude Nakbaren ondoren Palestinan gelditu ziren, bueno, Israelen barruan gelditu ziren palestinarrak. Hauek mugatuta daukate adibidez leku batzuetan bizitzea. Gero daude ekialdeko Jerusalenen bizi direnak. Eta hauek jada ezin dute bozkatu. Hemendik behera dauden guztiak ezin dute bozkatu. Eta ezin dira ekialdeko ekialdeko Jerusalenetik atera. Bestela, beraien koloreko txartel hori galdu egingo lukete. Eta gainera, gero ditugu West Bank da Cisjordania. Cisjordanian bizi direnak eta ezin dira mugitu, sekulako trabak jartzen dizkiete beraien eguneroko bizitzan leku batetik bestera mugitzeko, checkpoint deitzen diren horrelako kontrolak pasatu behar dituzte lanera joateko, ikastera joateko, unibertsitatera joateko, orduan beraien bizitza zailtzen du izugarri, ez? Eta gero ja ditugu gazatarrak, ezin direnak 2007garren urtetik Gazatik atera setiatuta dagoelako Gaza, eta behan, errefuxiatu palestinarrak. Gainera, hauetako batek, adibidez, ni imaginatu ekialdeko Jerusalenekoa naizela eta ezkontzen naizela Cisjordaniako emakume batekin. Automatikoki nire ekialdeko Jerusaleneko txartel hori galtzen dut, ezin naiz ekialdeko Jerusalenen bizi eta berantz noa. Beti berantz, gorantz joatea ezinezkoa da. Hau, 2025garren urteko Israelgo estatuaren apartheida da. Bazterkerian oinarrituta dagoen sistema delako. Eta hori adierazten du irudi honek. Austin, Texasekoa naiz. Israelek ordainduko lidake beraien lurraldetara mugitzeko judua naizelako. Palestinakoa naiz. Ezin naiz nire lurraldetara itzuli judua ez naizelako. Hau ez bada bazterkeria zuek esango didazue. Hau da apartheida. Eta horren aurrean zer egin dezakegu? Gizarte zibila mobilizatzen jarraitu. Ez onartu palestinarren aurkako zapalkuntza. Eta Hego Afrikan eman zen bezala, boikot kanpainak, bertan sortu zirelako, boikot aktiboa bultzatu zionismoaren aurka. Badago mugikorrean adibidez, aplikazio bat deitzen dela No Thanks, eta zu Eroskira joaten bazara adibidez, eskaneatzen duzu kodigoa eta esaten dizu ea, produktu hori zionista den ala ez. Nik bakoitzak nahi duena egin dezake, baina bai animatzen zaituztedala, ze guztion artean apur bat egiten guztiok, lortu daitezke gauzak. Eta mugimendu bakezalea da, BDZ kanpaina, eta boikotaren bitartez, mina egin diezaiokegu sionismoari, beste askorik gure esku ez dago eta. Orduan, mobilizatzen jarraitzea eta boikot aktibo bat aurrera eramatea. Eta amaitzeko jada, hemen jartzen dizuet, bibliografia. Gomendatzen dizudan bibliografia, hemen ere mahai gainean hurbildu nahi baduzue liburu hauetako batzuk ekarri ditut, eta eskerrik asko benetan etortzeagatik, plazerra izan da gaur zuekin egotea. Bueno, mila esker, Markel, egun guztia egongo ginake zu entzuten benetan oso modu didaktikoan. Gainera, bueno, baina ordua ja bete dugu eta pasatu ere, baina ez dakit baten batek galderaren bat, komentarioren bat, edo... Bueno, ba, ez dakit. Bueno, ba, eskerrik asko. Ez badago zer, horrela utziko dugu. Mila esker. Bai, eskerrik asko. Ikusten da irakaslea nagoela. Bai, ez? Bai, oso ondo, eh? Benetan, gainera hori, gaur egunekoa asko ezagutzen dugu, baina aurreko guzti hori Eta funtsezkoa da gozada bat.